Lehen mailan euskarazko murgiltzea aldarrikatzeko Irisarriko eskola okupatzea erabaki dute gurasoek asteartean. Frantziar Hezkunde Nazionalaren partetik erantzunik jaso ez dutela ikusita, hitzetatik ekintzetara pasatzea erabaki dute. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan Irisarriko eskolaren okupazioa hitz egingo digu Aitor Zabaleta lankideak, eta horretaz gain Hendaiako abadia eremuan instalatu duten estazio meteorologikoa ere aipatuko dugu. Ongi etorri! Irisarriko eskola publikoa okupatu dute asteartean 2 orduz ikasleen gurasoek bigarren zikloan euskara sustatzeko abiarazi nahi den proiektu berritzailea oztopatzen ari delako Hezkunde Nazionalaren ikuskaritza. Urte hastapenean irakasle talde bat euskara indartzeko proiektu bat lantzen hasi zen. Duela 3 urtetik ama eskolan indarrean den murgiltzeari segida emateko. Kontaktuan eman dira ikuskaritzarekin eta beren proiektua aurkeztu dute gurasoeri, herrikoetxean ere bozkatua izan da eta hau batez onartua izan da. Gurasoen 180ak onartu duen proiektu bat izan da eta ikuskaritzarekin harremanetan jarri nahi izan direlarik ez dute lortu emaitzik ofizialik. Dena den, ez da murgiltzea bigarren zikloko ikaslerentzat proposatzen dutena. Ez da murgiltze bat, da euskara 3 laurdenetan izango zen present eskola orduetan, beti eskola orduetara mugatzen gira. Beraz, proiektua izango zen bat 2 eta 3 garren urtekoak, bigarren zikloak, izango ziren 3 laurdenetan euskaran eta laurden batez frantsesez, erran nahi du euskara indartu izango zela. Eta 4 egunetatik, eskola 4 egunetatik, 3 euskaraz arituko zirela. Hori gutxi balitz, Konstituzio Kontseiluak molak legea legezkoa etzela ebatzi ostean, abenduan atera zen hizkuntza gutxituen gaineko zirkularrak proiektu hau babestuko luke. Permititzen duena da murgiltzea bigarren zikloan plantan ezartzea. Eta justuki hemen Irisarrin gira horren bultzatzeko. Momentuz ez da holako proiekturik, ez iparraldean, ez Frantzia mailan, eta orduan biziki importantea da hemen izaitea. Ekainaren 9an Irisarriko auzapezak ikuskaria kontaktatu bazuen ere, ez zion erantzun ofizialik eman, eta heldu den urtean desmartxa berri bat egiteko galdegin zion. Eskolako gurasoek salatzen dute aurtengo irailean hasi ezean eta desmartxa berri hori egin beharko balitz, proiektua 2 urte atzeratuko litzatekeela eta ekimena bera arriskuan legokeela naiz eta bertako guraso erakunde eta eskolaren babesa duen. Gaur posible da proiektua plantan ezartzea, heldu den sartzerako. Gaur egun baliabide berririk ez dute behar. Orduan, postuen aldetik egan nahi dut. Orduan dena prest, proiektua prest da, irakasleak prest dira, zuzendaria ere bai, eta gurasoak biziki motibatuak dira. Eta horregatik bultzatu nahi dugu proiektu hau. Zen ez dakigun nolako egoera izanen dugun ondoko urteetan. Orduan, ez dakigu zergaitik ez dugun erantzunik, eta erantzun bat lortu arte mobilizatuko gira Irisarriko eskolaren alde. Estazio meteorologiko berri bat du Hendaiak. Urtarriletik egindako testak bukatu ondotik abadia eremuan kokatua den estazioa aurkeztu du herrikoetxeak. Gailu berri honi esker temperatura, irrada euriten izaera, presio atmosferikoa, haizea eta hezetasunari dagokien datuak eskuratuko dituzte. Baina ez bakarrik landarei buruzko xehetasunak ere jakinaraziko ditu. Datu hori interesgarria izango da herrikoetxeko zerbitzuentzat, ureztatzeko adibidez.
Jakingo dugu noiz eta zenbat ur kantitate beharrezkoa den futbol zelai batentzat edo berdegune batentzat. Zokoa, Biarritz eta Hondarribian antzeko estazioak daude, baina 15 minuturo gordetzen diren datuei esker Hendaian nabarmentzen dituzten berezitasunak aztertzen ahalko dituzte. Zeintzuk dira berezitasun horiek? Momentu honetan bertan estazioen datuak ikusten baditugu, 2 graduko ezberdintasuna dugu Hendaia eta Hondarribia artean, eta Hendaia eta Zokoa artean. Abadia eremuko zaindariek nabarmendu dutenez, estazio berriaren datuak ezagutzea ezinbestekoa izango da landare eta animalien behaketa gauzatzeko. Garatu ahal izateko eta negua bukatu ondotik esnatu ahal izateko, pinpilinpausak adibidez temperatura zehatz bat behar du. Eta guk estazio honi esker berreskuratuko ditugun datuekin jakingo dugu zehazki noizen momentu egokiena eremu honetan garatzen diren pinpilinpausak, sugeak edo landareak behatzeko. Adibidez, sugeentzat temperatura horiei esker, garaien arabera ukango dugu aktibitate garrantzitsu bat edo hain garrantzitsua ez dena. Estazioa instalatua denez geroztik jada datu harrigarrien berri ukan dute. Jadanik maiatzean ezoikoak diren hainbat gauza ikusi ditugu. Adibidez, maiatze erdian 34,9 gradu ukan ditugu Hendaian. Etorkizunari begira Donibane Loizunen dagoen bezala Hendaiak ere itsasoan kokatuko litzateken flotagailu bat lortu nahiko luke. Itsasoan gertatzen diren fenomenoak aztertzeko, hala nola temperaturaren aldaketak. Interesgarria litzateke hemen ere izatea hemen dugun egitura dela eta kaskoiko golkoaren zolan gaudelako. Beraz ziurrenik hainbat gauza behatzen alko genituzke eta horien bidez hainbat gauza ulertzen alko genituzke. Horrek lotura izan dezake azken garaian entzuten ditugun itsas belarren agerpenarekin edo desagerpenarekin. Lionel Sevillak bada 3 urte Abadia eremuan lan egiten duela eta denbora honetan hainbat aldaketez jabetu da. Aldaketak ikusten hasi gara adibidez lehenago egiten diren txorien migrazioarekin. Horrek Europan agertzen den ingurumenaren aldaketarekin zerikusia du. Txoriak Europako iparraldetik abiatzen direlako herrialde beroetara joateko. Hendaiako estazio meteorologikoaren bidez bildutako datu guztiak internet bidez zabaltzen dira eta edonork eskuratzen ahal ditu Infoklima edo Meteoziel webguneen bidez. Xutik taldea berriro eszenatokietara igo da. Diska berri atera dute 7 urteren buruan, kantu berrien azalean. Laugarren diska da hau 7 musikari dira proiektuaren gibelean, pop rock eska doinuekin ari dira. Arrangoitzeko bestetan ikusi genituen asteburuan, eta laster izanen dira kontzertu gehiago. Uztailaren 15ean esaterako Maulen ariko dira. Ikusentzuleok, irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Hizkuntzak aurka egiten galango.